carro. Zenbat esan, 14 minutu. Bueno, Gernikako 14 minutu egungo bildu dira, Ekibalentzien gauetan da, honek goiz, claro, jakoa den, baino, Jorba dantzako azken eguna. Kepa! Justo, momento de empezar. Grabatzen egon
Pixo bat eta trago bat. Bai, hori Carmenek niko baina jute izan da. Suposatzen da bakarrik gaten dela 5 minutu, ja? Bederatzi daro. Bederatzi, vale, oso. Niki erraiedun bat, holako melena handi batekin. Niki bat erraia dunea, azuleko bat da, bitu zer da hartzatzen da. Hemen horre. Rubia erdi antzeko batekin. Eta ondo dantzatzen duen, Hori dantza nikitako da. Zaurru baka duena, Niki asuleta baka, arraia dugu, holako melena. Ile txuria hemen, Hori ikusko, Queda trampa. Gizonen artean urtean donena bera dela. Beste bat hau bibote duen bez bat oso nabe bai.